Bueno, autoekoizle izatea niretzako fantasia da, ze azkenien, bakoitzek bere etxetan indun lan hori hemen aurkezteko aukeri dakeu, eta sekulako aukeri da gu bezalako gaztientzat hemen gure lanak aurkeztie. Ni adibidez Isladen itzaletan diskuekin etorri naiz, nire lehen diska eta nire lehenengo aldi hemen Durangoko azokan. Buruan da bilkit gitarra baten melodia. Eta, diska honek pixkat kontatzeuna da, iluntasunetik argitara ite deun bidaia bat, gure gabeziek eta gure bizien dazkeun oztopo idanak alde batera utziz, eta bizien pixkat aurre eginez. Eta letrak, kantuek, pop sintetiko batekin laguntzeio letra horri, abestiek, eta pixkat diskue dihu hortaz, eta animatzen zaituztet, hemen autoekoizlien estandien, eta etortzea, hemen beste lan batzuk ikusi, eta animatzen zaituzte disku erosi, eta behakin batea diskukin daun merchandisingekin, telazko poltsa erostea animatzen zaituzte.